Enpresa zuzendaritzak Beasaingo lantegian alde bakarreko erabakiz kontratuen aldi baterako etetearen prozedura abian jarri zuenetik, bigarren bilera izan da gaur burutu duguna. Mobilizazioek langile guztien babesa izan dute, eta gaur burutzen ari garen geldialdia bigarrena da. Aipatzekoa da, Irungo langileek ere borroka honekin bat egin dutela eta gaur gure artean aurkitzen direla. Gaur berriro ere, ereari aurre egiteko alternatiben aurrean ukazioa izan da enpresaren erantzuna. Ere hau inposatzeko bidea besterik ez dute mahai gainean. Naiz eta alternatiba erreala planteatzen ditugun, zuzendaritzak itxita jarraitzen du. Inposatu nahi dizkiguten planteamendu hauen helburu bakarra, tailerreko langile kopuruaren murrizketa da. Zuzendaritzak badaki 6 hilabeteko batxe edo lankarga falta hau modu askotara bileratu daitekeela, baina ez du borondaterik. Lankarga falta hau ekidin ezina dela onartzen badugu, batxe honen ondoren beste bat etorriko da, eta azkenean kaleratzea. Horrela gertatu da beste enpresa askotan, eta horrela planteatu dute kafen ere. Enpleguaren aldeko apustua alde batera utzi eta irabazitan soilik oinarritzen den industri politika hau baztertzen dugu. Zertarako balio du 100 milioi euro irabazten dituen enpresa multinazional batek ez badu bere inguruan enplegua sortzen eta aberastasuna banatzen, Goierriko fabriko handien multinazional bihurtu eta gutxi batzuen mesedetan jarri nahi dute. Ez dugu enpresa eredu hau onartzen. Animo eta segi aurrera. KPko enpresa batzordea.